Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Ego berri hon lagunak, kaixo nagore eta punto horatzean deserrian gaur siesta kolektiboa egitera gatoz, oroimen histerikoaren uin binario hauetan, gaur hitzin behar dugulako, bizitzan dagoen plazer handienetako batez, lo egiteaz. Hori da, lo egiteaz, eta jasani aditua ez dakit, baina aritua naiz. Bai. Ez dakizu. Hoi goitura dakate egunero egitea. Bai, baina nik asko eta ondo. Gutxita sarri zagardo bezala ez, aldebez. Gaiarekin hasteko Londresera joango gera. Ondo. Eta 17. mendean, ez? 17. mendean, hiriko artxibotako dokumento kriminaletan, loari buruzko hainbat referentzia agertzen dira, eta agertzen dira referentzia bitxiak. Lehen loaldia eta bigarren loaldia aipatzen da. Eta baita ere, tarteko esnaldi hortan, zer egiten zuten ere deskribatzen da dokumentu horietan. Eta horre historialari estatu batuar batek, duela 20 bat urte, 2000 batean, galdu du loa, industria aurreko lozorroa Britainia Arruarteetan izeneko lana argitaratu zuen, historialari hori Roger Ekirch da, eta bere azterketa horretan egiten zuena zen, artxibo kriminalai horiek aztertu, eta gainera Europako beste artxibategi batzutan ere gutunak eta argitalpenak miatu, ikusteko zertan zen hori ez, lehen loaldi, bigarren loaldi kontu hori. Eta ondorioztatu zuen, aro modernoko Europan lo bifasikoa deritzona nagusi zela. Horrek esan nahi du, industria aurreko Europarrek, iluntzean edo lo hartzen zutela, eta bizpahiru ordu lotan eman ondoren, bizpahiru ordu neguan gehiago, goizago iluntzen duelako, eta gauerdi partean edo esnatu iten ziren. Esnatu Nik entxufe trifasiko edo bifasikoa ezagutzen nuen, adibidez, Osakidetzako posaketetan ikusi dugunez, baina lo bifasikoa ez. Eta hori da dakaguna. Eta alkoholdun edari bat ere ez da trifasikoa o bifasikoa edo? Hori ere bado? Nik uste da baiet. Ez dakit. Hortan ez naiz aditua, Ez? Ez. Aditu edo aritua? Ez, aritua gutxi. Bai. Esan dugu orduan, gauerdi inguruan edo esnatzen zirela, eta orduan zer egite zuten. Batzuk ohean geratzen ziren, batzuk otoitzean, beste batzuk sexu harremanak izaten, beste batzuk hausnartzen edo. Gauza horiek. Hori da. Eta beste batzuk jaiki izten ziren, eta etxeko lanetan aritzen ziren, edo bizilagunekin hizketan, eta artxibo kriminalak aipatu ditugu, hori, azkenean, esnaldi hori askok aprobetxatzen zutelako, lapurretarako edo... Normal zein gozu, Hori da. Espertuta hoean, Hori da. Alboko horren gana junta. Orduan, Ekirtxe egin zuena zen, gaia pixka bat aztertu eta pentsatu nondik etorzitekeen hori. Eta pentsatu zuen agian, erdierotik zetorrela eta kristautasunean zeukala jatorria, 6. mendean, San Benitok... gauerdian otoitzerako esnatzea behartzen zituen monjeak, eta beneditarren ohitura hori gizarte osora zabaldu zela. Baina egile klasikoak ere begiratu zituen eta konturatu zen, adibidez Tito Livio edo Plutarko edo Homero ere aipatzen dutela, lo zatitu hori, Bifasiko zirela. Hori da.
Eta gainera, gaur egun isolatuta bizi diren eta argi artifizialik ez duten hainbat komunitatetan, oraindik ere bi alditan egiten omen dutelo. Bueno, Euskaldunok ere gara hortan, aintzindariek ez? Euskal Herrian mundura egin duen ekarpen handienetako bat da gau pasa. Gau pasan ondoren zenbat fasetan egituzu lo, ez? Jan, lo, dutxatu, lo. Komunera bisitaren bat. Hori da, kakata pisa egin lo. Bueno, agian Homero ere hemen dipasa zen. Ez dakit ba. Kontua da, azkenean ondorioa da, lo bifasikoa historia horreti datorrela, ez? Eta hori dela gure lo naturala esango genuke. Eta gainera, teoria hori edo berresteko, berez lehenago izan zen, 1980ko hamarkadan Estatu Batuetan Marylanden esperimentu bat egin zuten, Thomas Weir izeneko psikiatrak historia aurreko lo baldintza horiek jarri zizkien hainbat subjekturi eta geratu zena zen aste gutxiren buruan denak edo gehiene behintzat loaldi zatiturako joera hartu zutela. Hori, azterketa hori eta gero, gehienek aukeratu zutela, bitxandatan lo egitea. Hori da. Bai. Baino, zer geratu zen lo modu hori, ez? Naturala omen zana. Bai, hori baztertzeko. Artifiziala etorriko zitean goietik. Industrializazioa. Nolaz, ba. Jaingoikoren ostean, orain industria. Bai, eta zehazki argi artifizialak, ez? Edo, hobesan da, industrializazioak inposatu zuena, argi artifizialak albidetu zuen. Eta gau, industriak eskatzezun, langileen ordutegiak zorrotzak izatea eta sinkronizatzea. Ondo fitxatu. Bai. Orduan, azkenean egintzen azan, beste dena bezala, denbora monetizatu egintzen, ez? Eta lanean produzitzeaz gain, aisialdian edo ere, ez, kontsumitu egin bertzuen. Hau da, lan eta kontsumitu. Eta ordalako kalean egon bertzen nuen. Ordu jakin batzuta. Hori da. Orduan ja, 18. mendearen erdialdetik ja, ez, kale argiak hasi ziren Europako hirietan, eta pixkanaka, lo bifasikoa desagertzen juntzen. Loaldi potoloak, dazkagu. Ez dakit oso potoloak diren, bakarra bintzat. Aldunak, bintzat jarraian. Ni Argentinan bizi nintzela, iparraldeko herri txiki batean egon ginen, tan erdi okupatua hippien garaian, eta nere legez, haiek erabakita, argiteri guztia kenduta zekaten, eta daukatela oraindik ere uste dut. Eta zer egiten zuten tarte hortan? Ikuste izarrak ikusteko zala. Begira. Ez alda ederra. Oso ederra. Hemen privilegio hori galduta akau, hiritarrok. Eta badira mediku asko edo profesional asko esaten dutena hori dela berez osasungarriena, ez? Lo bifasiko hori naturalena delako. Baina egia da gizarte honetan esan behar nuen ezinezkoa dela, ez? Hortara izutzea, baina zu jarri diazun adibidearekin esperantza pixka badago. Bai, gero ume txiki espitosoekin ere adostu beharko zen kontu hau, ze aitatxu ernegatuok, lo bifasikoa oso ondo ikusiko genuke, 7, 8, 9 fasetan egin beharrean. Baina, ez dakit hori negoziatzeri dagoen. Ez dakit. Hor dago iratzargailua ere, bai. Horrek min handiago ematen du. Bai, hori bai badirudila ezinezkoa dela, ez? Gaur egun hori gabe bizitzea. Horren, diktadura. Bai. Ofizialki iratzargailua industrializazio garaian asmatu zen. Nola ez. 1878an Levi Hutchinsek asmatu omen zuen. Baina oso garestia zen, eta batez ere langile pobreak ez daukaten hori ordaintzeko modurik, eta lanbide berezi bat sortu zen, nokerrap izenekoak, giza iratzargailuak. Eta hori, langileak hauztako orduan, esnarazten zituzten. Lanpostu bat? Bai. Hora. Eta zan, hori ez, txanpon bat zuen truke, giza iratzargailu horiek, ez, nokerrap horiek, hori, etxera joaten ziren, beko solairuan bizi zirenei, ez, ate joka edo, eta goiko pixuetan makiluze edo kainabera batekin, eta espazien makilekin iristen, zerbatan moduko batzukin, putzegin eta hilarra botatzen zizkieten lehioetan. Eta egia da, lanbide hori Dickensen novela batean, Great Expectations novelan deskribatzen da, eta gutxi gora bera 1920ko hamarkada arte edo irauntzuen. Oin dela gutxi? Bai. Ez arte?
Baina hori ez zuten asmatu ingelesek. Gurean adibidez, arrantzaleak esnatzeko ere... Hori ere gure alda. Bai, no, gurea bakarrik ez, Gurean dei egitekoak esaten zitzaien, baina beste herrialde arrantzale batzutan ere Andaluzian adibidez, llamadorak. Llamadoreak ziren. Euskal Herriko bereizgarria da... Hemen seguro gozo egiten genula, ez? Esnatu bai! Ikusiko dezu, Esther. Baina emakumeak izaten ziren. Eta adibidez, badakigu Lekeition garai batean 60 gora dei egiteko zeudela. 60 lagun herritarrak esnarazteko. Herritarrak ez, arrantzaleak konkretuko. Osea, gizonak, lanera juteko. Hori da. Ara. Eta gero, telefonoa etorri zenean, desagertzen ziren, eta telefonoa iritsi zenean, herrira, 25-26 geratzen omen ziren orain dikan. Hori badira batzuk, Bai. Kontua da, oin dela 30 bat urte edo, 30ko hamarkadan, egin zutela alegina ohitura hori berreskuratzeko, eta horren ondorioz, urtero, San Pedro egunean, deitekoak ateratzen dira oraindik. Pastorala ematen du tarteka, baina Josemai gora jaingoikoaren izenien mestia entzuteko garai baten arrakasta izango zuen, orain urbaldeka bat jasotzeko agian. Baina Inglaterrako baino askoz zerbitzu personalizatuagoa zen, Jode, baiet. Izenez. Bai, danak elkar ezagututa. Bai. Jo. Esan dugu orduan giza iratzargailuak ez zituztela ingelesek asmatu, eta esan dugu Hutchinsek asmatu zuela iratzargailua, ofizialki, baino gailua bera ez zuen berak asmatu, eta asko zelenago asmatu zen, aintzinaroan, eta gainera ezagun batek, Platonek asmatu zuen. Seguroko basulan sartuta. Ez dakit, kobazulan sartuta batzuk geratuko gineake. Sokrates Alper samarra zala eta esnarazteko edo... Ez dakit, hori kontatuko dizut. Hori zan Atenasen, Kristo horreko 4. mendean, Platonek akademia sortu zuen, ez? Bera gaina izan zen, Sokrates irakasle izan zuen berak. Aristoteles izan zuen ikasle. Bai. Aristoteles nik uste nahiko fina zela eta garaiz iritsiko zela, baina... Ikasle fina zan, Aristoteles. Nik uste baiet. Alpeia ala zekan, ez? Eta bueno, irakasle zorrotza omen zan Platon, eta ikasle guztiak ez ziren garaiz iristen, hori, Morfeoren atzaparretatik askatzea ez zutelako lortzen. No me puedo levantar. El fin de semana me dejó fatal. Toda la noche sin dormir. Bebiendo, fumando y sin parar de reír. Hoy no me puedo levantar. Eraten erretzen eta irri egitari utzi gabe ez dakite Aristoteles, Platon eta haueko lebeliko ziren. Bueno. Ikasleren bat agian bai. Neko horreratua baziren, bere gairako orduan agian. Kontua da hori, garai hortan ja bazeuden erloju batzuk, ez, asmatuta, eguzki erlojua, edo klepsidrak. Hoi zer da. Gerkotik dator, eta kleptein hitzak lapurtu esan nahi du, eta idorritzak ura, eta beraz, ura lapurtuz denbora neurtzen zuen gailu bazan. Neko mekanismo simplea zan, ontzi bat urez betetzen zuten, eta azpialdean zulotxo bat egiten zioten. Zulotxotik ura pixkanaka isurtzen zen, ez, jario etengabeta erregularra izaten zuen, eta hala ontziko uraren mailak behera egiten zuen gradualki, eta hor markatuta zeuden orduak hori markatzen zituen. Arezko erlojuan daira moduko bat. Bai, baina likidoa, bai, hori da. Eta Platonek egin zuena zen, alarma bat erantzi klepsidrari. Sifoi bat eta zulotxo bat egin zion, eta orduan sifoi horren bidez, txistu edo egiten zuen gailuak. Ja, zigara txistuekin.
Ba, teontzietan, ez, ura lurruntzean egiten den txistu moduko hori. Pentsatu zuen bere gailua hobetzea eta txintxarri batzu gehitzea, baino ikaslez gupidatu zen nonbait eta etzion ezer erantzi. Berak, baino bai beste batzuk asmakizuna hobetu edo egin zutela eta harriak, metalezko bolatxoak, eta horrelakoak ditu zituzten. Ez dakiz inpernuko zulotik eta zen iratzargailu ohiko hori asmatu zuen gupidaren misantropiko hori. Ez dakite gizakiarekiko empatia askori duen hori pentsatu zunak. Neia maitasun platonikoarena pixka bat, gorroto platonikoa ez, gorroto oso fisikoa sentitzen dut. Iratzargailu hosti horiek. Bai, bueno, Baina beste metodo batzuk. Hori da, esnatzeko metodo zitzen dugu, baina loartzeko metodoak ere badaude, oso historikoa direnak, eta ezagunena ardia kontatzea. Are good. B are not to be. E I can't hear you. Low. Hey, needle. Low. You got post? Say what? Maite Larburuk beste era batera kontatzen du. Berak musika egiteko era duen gizan. Bai, baina azkenean zenbatzea da kontua, ez? Ekintza simple, errepikakorra, erritmikoa, eta horrek laguntzen omen du, erlaxatzen eta lo hartzen, ez? Eta azkenean hori, ardiak kontatzea, ez? Metodo unibertsala da, eta unibertsala da gutxienez, 1822 mundu eremu anglosaxoian zabalduta zegoelako. Harriet Martino, idazle, soziologo, ekonomista, feminista itzindaria, ingelesa bera. Ark urte hortan argitaratu zuen lan batean, eta aipatze zuen dagoeneko hori metodo hori, ez? Martxan zala. Bai, eta pentsatzekoa da, Iberiar penintxulatik zabaldu zela ziurrenik metodo hori, ez? Ardia kontatzearena, Cervantese, Konkixoten, beraz, 17. mendearen hasieran, aipatzen baituia. Berak ez duitu ardiak kontatzen. Berak, errotak. Hauntzak. Ara. Hauntzak, baina, bueno, berdina da. Bai. Eta uste da ere, ziurrenik Cervantesek referentzia 12. mendeko obra batetik hartu zula, disiplina klerikalis izenekoa, kontakizun bilduma bazan, eta konkretuki erregearen eta ipuin kontalariaren pasadizoa kontatzen du, eta pixka bat, orain ez dizuet dena kontatuko, baino Hora gertzen da. Hora gertzen da ardia kontatzearena. Eta berez liburu hau da, pixka bat ekialdeko ipuingintza, ipuinak, kondairak eta ez, latinera itzuli, eta beraz mendebaldera ekarri zituen obra, eta konkretuki erregearen eta ipuin kontalariaren pasadizo hori horreke dauka jatori arabiarra. Nola ez. Zenaita ez, uste dute deno geixo alagutxixo garela moroak belain ortean. Bai, eta gainera ez da harritzekoa, zenbakiak, gaur egun erabiltzen ditugun zenbakiak, arabiarrak dira. Bueno, arabiarrak eta hinduak ere, Bueno, ez hemengoak. Hori da. Dena mendebaldeko zilborretik ez delako jaio. Zorionez. Hola, esan dugu, batzuk lo bifasikoa aldarrikatzen dutela. Bai, nik hemendik horrela ere bai. Nik ere bai, baino haratago eraman edet hori. Eta historia aurrean atzerago egin nahiko nuke, 2021 l'antropologia aldizkarian Juan Luis Arzuaga eta Antonis Bartxokas, paleontologoek, artikulo berezi bat atera zutelako. Eta ze ondorio estatu zuten ba. Bueno, hauek dabiltza ataporkako arrastoak aztertzen, beraz, duela 400.000 urteko hominidoak, eta hominidoien ezurretan ezaugarri marka lesio berezi batzuk topatu zituzten. Eta lesio bereizgarri horiek edo marka bereizgarri horiek izan dituzte hibernatzen duten ugaztunek. Ez? Pusartzak, xaguzarrek, trikuek. Eta horiek gizakietan ikustean ondorioztatu zuten, seguraski, ez, marka horiek izango zira, lehenengo hominidoiek ere hibernatzen zutelako. Irakurriko dut, beraiek nola deskribatzen duten hori zera, ez?
duela 400.000 urteko minidoek neguotzetan, luzaroan, janarik utxirekin eta gorputzeko gantz erreserbei esker bizirik irauten laguntzen zieten egoera metabolikoak zituztela. Ara. Alegia, negu guztia, lanera joan gabe, kezkatu gabe, lozorroan, goxo. Bueno, hominidoak ez dakit, baina Barakaldoko kuadriako batzuk gaztetan, lonja barruan, San Miguel eta PlayStationarekin hibernatzeko gaiziren lonjatikatea gabe egunak eta egunak. Baina hori ez da hibernatzeko modu oso izturorrekoak. Ez dituzulako hien arpeak ikusi. Nik hori aldarrikatu nahi dut lobifasikoa, hibernazioa ere zailago ikusten dut, baina iruditzen zait borroka antikapitalistaren oinarrian egon daitekela. Eta hori ja lortzen badugu Euskal Astearen aldarrikapenarekin, aste lehena, aste artea eta aste azkena, eta ondoreko 4 egunak hibernatzeko, fasetan lo egiteko, eta nahi duguna egiteko... Hori gainerako urtarotan. Bai, hori da. Bai, ados. Pues ya, perfecto. Ez dakit, Konfebaski ondo erutuko zaion, baina guri bai. Hori guri oso ondo. Hala, ondo izan, eta ondo loin. Berdin. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.